Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloa hemen Euskal Herria irratian. Kultur arloan barneratzeko proposamena egiten dizugu Eusko ikaskuntzarekin batera. Kultur arloaren 2010 eta 2011ko saioak honako honekin amaituko dira. Udazkenean hasi ginen, udazkeneko ia lehendabiziko egunean. Beaz, udazkena egin dugu elkarrekin, egin du negua, udaberria bere osoan da behin uda iritsitakoan, azken saioa eta oporrak hartuko ditu gero kultur arloak. Begirada emanez, aste hauetan guziletan, hemendik eskaini ditugun saioei, ze kultur arlo arduratu garen, zein jenderekin solas egin dugun eta ohartzen gara behin berriro gertatu zaigula. Gizonak, solaskide gizonezkoak gehiago, desinte gehiago agertzen zaizkigula emakumezkoak baino. Emakumezkoen abotsak dira, beaz, hemen erreskatatuta gogoratu nahi ditugunak, eta oietxek hortaz geure saio honetarako solaskideak. Geurekin izan genituen Inma Errea eta Keiko Suzuki. Bien artean euskaratu zuten japoneratik hartuta novela bat, Maitasunezko oihua munduaren erdian izenekoa. Biak, Keiko Suzuki eta Inma Errea mintzatuko zaizkigu. Kontua da, eriotza, liburu honetan gai oso handia da. Eta horretan, agian arde oso, nola esaten da, arde oso handia ikus dezake, hemengo jendeak. Esate baterako hemengo jendeak eriotza ikustean, beti zer den jainkoa, eta jainkoa beti kristautasunaren jainkoa, ikusten dute hemengo jendeak. Baina agian liburu honetan agertzen den jainko hitza, ez da kristautasunaren jainkoa. Beste zinezkera motakoa da. Eta horretan, nik ez daki hemengo jendean norako iritzia hartuko duen. Hori zarantzan. Azaldu zaiguzu hori, hemengo jainkoa, kristautasunaren eta ahaltsua, alde batetik, ahalmen handia duena, kupidagabekoa bestetik, ze jainkoa zari dira hemen, jainkoa hitz egiten duten. Jainkoa, horregatik, hori nera gazte baten ahotik ateratzen, bien ahotik ateratzen den jainkoa, batzuetan irudi bat, beste batzuetan irudi oso desberdinak ematen dio hemengo jendeari. Horrela pentsatzen du, ez da itxura oso argia. Kristautasunak definitzen duen itxura, jainkoaren itxura oso argia da, ez da? Bibureak nora esaten duen eta horrelakoa da. Baina liburu honetan agertzen den jainko hitzan, toki batean, itxura bat, beste batean beste itxura aurkeztu du. Eta horretan, ez dakit hemengo jendea ongi ulertzen duen edo ez. Hori zarantzan da. Nik uste dut, hasi dela, kontua da, noraino daukan hemengo jendeak kontaktua ekialdeko filosofiekin ere. Nik uste dut, alde hortan alde nabarmena dagoela, ez? Mendebala eta ekialdea diferenteak dira alde hortatik, filosofiaren aldetik eta sinesmenen aldetik. Eta nik ikusi dudanaren arabera, nik ikusten dudan jainkoaren ideia hori da, gehiago nor bere baitan daraman jainkoa dela. Jainkoa bezala esan altzaio, ez dakit, bizitzaren printzipio, edo ez dakit zer, hor zerbait, denok barnean kontzientzia harima auskalo zer, baina alako jainko batez hitz egiten dute hor, osea, ez da, inolaz ere, ez dago ipuin bat nolabait, edo ez da historio bat osatuta jainko horren gainean, ez? Bezik eta da, norberak bere baitan duena. Horre referentzi bat, maitasunarena eta harremanak eta hoi bai Japonian bezala hemen, hoi gai eta universala da. Entenditzen dut. Gero, bestea da, eriotzara ipatu zen, maitasuna eta eriotza eta alakoak daude, zer orduan hau irakurtzen duenak, negar pixkat ere eginen du? Negar eginen
Baten egin du. batek agian, bai. Agian bai. Segun Agian bai, necesidadea. baina ez dute esanen, bueno, guztiok negar eginen duten. Ez da negar egiteko propio eginda, nik uste dut oso kontakizun sutilea dela. Kulturarlo honetan emakumezkoen abotsak. Castillo Suarezekin mintzatu ginen. Castillo Suarezek aurrendako ipuinak, aurrendako literatura egin eta argitara eman du. Besteak beste, eta Altsasun bere sorterrian aurkezturiko nobio bate amarentzat. Castillo Suarezen esanak. Ez galdera, ez proposamena, bai ez tapen bada, nobio bat nire amarentzat. Horretaz ari zinen, ez? Jakina. Hori da 8-10 urte bitarteko entzako liburu bat, Jagobaren historia kontatzen du. Jagoba bizi da bere amarekin, bakarrik, botika batean, eta aspertoa dago beti amarekin egotea, zekaro, bizi dira botika gainean, ez? Orduan beti dago amarekin, eta orduan bere helburua da nobio bat bilatzea bere amari baia pakean uzten duen tarteka behintzat, eta horrela gehiago ateratzen, eta bueno, aukera ezberdinak ditu, inguruan dituen personak dira, bai gerilekuko soroslea, edo bere lagun baten aita, edo botikak arraiatzen dituen persona, hola, aukera horiek dira, eta azkenean ikusita ze arrakasta duen, iragarki bat jartzen du interneten, ez? Bere amari nobioa bilatzeko iragarkia jartzen du interneten. Ez dugu gehiago esan behar? Ez, hori da, hor jazten da kontuan azpilatzen, iragarkiarekin. Eta zer da, divertimentu hutsa edo halako interes zesanen dugu, pedagogikoa? Bat ere, ez du ez bigarren mezurik, ez helburu pedagogikorik, ez ezer. Eta ez da, bakarren batek aldetzen zian, zer da, eta familia tradizionala aldarrikatzeko ipuin bat, ez, aur guztiek aita eta ama izan behar dituztela, eta keba, ez da hori, divertimento hutsa da. Ez, zauna direlako, ez, eta hain zuzen, neskamutilen formaziorako asmorretan eta gizarte honetan ematen ari diren nobedade eta berrikuntza, eta ez da, beraz... Ze bestela, igual nobia bat bilatuko nioke, nobia bilatu ordez. Hausten asizkero? Claro, hori da, orduan divertimento hutsa da, ez dago bigarren adierarik ez ezer. Bueno, orduan galdetu behar dizudana da, zer aurrendako, gumendako literatura egiteko asmoretan da, gogoratu Zebelina Mandarinarena ere hortxe dagoela, ez dakit aurretik hor divulgazio eta bestelako lanak eta, baina zer da, gauza berri bat zuregan gumendako idaztea? Bai. Kontua da, horrek aukera ematen dizula, fantasia lantzeko eta asmatzeko personaiak eta oso eskerronekoa da aurrentzako idaztea, ze oso sinzeroak dira eta gustatzen baldin bazaie nabaritzen zaie, baino ez pasaie gustatzen ez dute gezurrik esaten eta horrek aukera emate dizu gero ikastetxetara joateko eta oso eskerronekoa da giazan eta gero marrazkilariekin lan egitea berdin, ez? Orduan zer esanen dugu, literatura hau aurrendako egina, aukera bat, ez da zer esanen dugu, subgenero horik ez, baizik propio haiendako eta egokituta dauden testu, historiak, situazioak asmatzea. Hori da, badira idazle batzuk bigarren mailakotzat hartzen dutena aur literatura, eta nabari da ez ditela legin handirik egiten edo ez dakit nola esan, ez? Egiten dituztela horrendako liburuak, baino egiazki helduendako nahiko lituzkete, tontoak balira bezala aurrak, ez? Eta ikuste helduentzat idaztea bezain zaila dela aurrentzat idaztea. Filologoa, irakaslea Unibertsitate Publikoan eta ikerlaria Orreaga Ibarra. Gaur egungo eta hemengo gazteen hizkera, gazteen euskara aztertu du eta baita liburu batean argitara eman ere. Orreaga Ibarra. Nafarroko gaur egungo gazte euskaldunanen hizkeraren ezaugarriak aztertu nahi ditu. Bereziki ahozko dimentsioan,
bere ingurune antropologikoan txertaturik eta ingurune sozialean. Ahozko dimentsua aztertu nahi dut, eta hori errepikatu nahi dut, bereziki gazteena. Badakigu euskara etengabeko aldaketan ari dela, badakigu euskara inoiz okupatu ez dituen lekuak okupatu dituela, baina badakigu bestelako hizkuntzek ere okupatu dituztela euskara hutsa zegoen tokiak ere. Azkeneko baserrietaraino heldu dira, bai frantsesa, bai ingelesa eta bai erdara ere. Beraz, hizkuntzan iztasun horrek etengabe eragiten du gure hizkuntzan. Bi erdarak bereziki hor daude, gure hizkuntzan eraginez, eta bereziki gero eta gehiago baztertuz edo bereiziz. Zenbait ezaugarri aztertu dira bereziki liburu honetan, hiztegian, pragmatikan, arlo soziolinguistikoan, morfosintaktikoan eta fonetikoan. Arlo soziolinguistikoa esan bezala ere aztergai izan da, ikusi ditugu pixka bat nolako gazte moduak dauden gaur egun, ze nolako tribuak esango genituzke, gazte pijoak, gazte jarraituak eta bestelakoak. Liburuaren bukaeran sartu ditugu gazteen elkarrizketa hautatu batzuk sartu ditugu. Solas libreak dira, eta hauek erakusten dute ahozkotasunaren ezegonkortasuna eta aldakortasuna. Erabilitako metodologia bi izan da bereziki. Bat, izan dira solas erdi grabatuak, erdi zuzenduak, hauetan gazte batek ondoko lagunei galderak egiten zizkien, eta bestelakoa izan da solas libreak. Horietan, grabagailua uzten genien, eta gazte grabatzen zituzten nahi bezala, inolako oztoporik gabe, eta musikari buruz, zineari buruz, haien elkarrizketi buruz, solas librean aritzen ziren. Liburuak 7 kapitulu ditu, lehenengoan lagun arteko hizkerari buruzko hausnarketa orokorra egiten da, bigarrenean lexikoaren hainbat alor aztertzen dira, hor teknizismoak, anglizismoak eta bar, adibidez, entzuten diego gaurko gaztei, on nago, tope-tope lana. In eta onen erabilera teknizismoak edo adibidez, edo zero motibatua nago, gisa honetako hizkuntza zientifikotik eratorritako maileguak on daude, esango dugu, modan daude. Este kapitulu batean hizkuntzukipenaz, transferentziaz eta horrela aritzen gara. Gero esan bezala analisi soziolingüistiko bat aztertzen da, zenolako kontzientzia linguistikoa dauzkaten ikasleek, zenolako muga ikusten duten iparraldearekiko, nolako kontzientzia euskararen ingurua, eta zenolako gazte motak dauzkagun gaur egun. Eta azkenekoan pragmatikaren inguruko alor batzuk aztertzen dira. Hausnarketa bezala esango dugu, gazteek euskera edo hizkuntza maniatzen dutela, nolabaiteko agintarien kontra, kasu honetan agintaria gurasoak eta irakasleak izaten dira, eta gero eta gehiago badituzte gazteek esparru agintarien kontroli gabeko esparru batzuk, badituzte blogak, badituzte internet, mezuak eta hor gero eta gehiago etengabeko eta izugarrizko abiaduran sortzen ari dira modu berriak. Gazteak identifikatu nahi du bere adinekoekin, ez agintarien emandako zearekin, eta hor bilatzen du identitatea. Eta askotan horretan aurkitzen dugu hainbat esapideren azalpena. Oskia ugarte da geure urrengo solaskidea. Arte plastikoen arloan ari da. Kudeatzaile, gestore, arte garaikidean aditua. Museoi beira da ematen lagundu zigun, batetik bestera ibiliz, Nafarroko museotik hasita. Nafarroko museoarekin ikustu dut gertatzen dela da, beti eremu berdina mugitu izan dela, arkeologiaren inguruan, arte edo erdiaroko artearen inguruan, Nafarroan dagoen arazoaren inguruan, beti Doneiako bidea, eta gai berdinei buelta eta buelta eta buelta eta buelta, eta hori dela eta ikusleak aspertzen dira. Azken aldian hasi dira arte garaikideari buruzko erakusketak antolatzen, ez dira erakusketa ikusgarriak bat ere ez,
ez dira oso interesanteak, gauza oso konkretuak eta adituentzako. Orduan, nik uste dut arazo handia dagoela. Beste aldetik ere esan behar da, hien alde, aurrekontuak oso txikiak dituztela, halako museo bat mugitzeko behar diren aurrekontuen igual erdia daukate. Izatean duzunean, Nafarroko Museoa mugitzen ari direla, artegarek idea zerbait, ez dakit, zalizaren zigari buruz egin dituztenak edo bestelako, ez? Bai, hori da, igual nik artegaraik idea esaten dut, baino termino ez da guztizko zuzena arte moderno, esan beharko genuke, bai, ez da artegaraik idea gaur egungo artea, edo gaur egun ekoizten den artea, bizik eta azken urtetan ekoiztu den artea, baina, bueno, adibidez, argazkilaritza sartu dute, hori nik uste dute aurrera pausu bat dela. Orain ikusi beharko da, egingo duten erreforma horretan ze gertatzen den. Bai, handitu behar dute museoa, zegoen hortzaindegiak kenduta, eta pena merezi duen edo ez? Ja, betire inbertsio handia izanen da. Hori da, museoa, zuk beirada kritikoa eman da ere, historikoa da, gehien bat hor dagoen museoa, baina mantenimento gastok beti museo batek handiak ditu, hor behar da diru sarrera handia. Bai, mantenimendua besterik ez, aurrekontuaren gehiena eramaten du soldatak, bai, teknikoen soldatak, zu kontratu horiek, direla salatan ibiltzen den jendea, segurtasuna, eta atea irekitzeko behar diren gastu horiek horrek eramaten du aurrekontuaren gehiena. Ez dago gero aurrera egiteko diruri. Beste abots bat, hau ere ikasturtean zehar aditu duguna, Amaia Nausia, kudeatzaile lanetan ere, eta antolaketan, datorkigunea izeneko programa Eusko Ikaskuntzak berak proposaturikoa, gazteendakoa, lehendabiziko urtean egina eta orain ja bigarrenerako deia egina dago. Zer da datorkigunea, nola joan da esperientzia, horixe Amaia Nausiak azaldu ziguna. Azkenean esperientzia bat lehenengo aldiz martxan jartzen denean ez dakigu zintzuk izanen diren fruituak, baina bintzat orain arte fruituekin posi gaude. Datorkigunea, lau lerrotan esateko, ikasturte hasiratiko naino, 40 bat gazte, Euskal Herriko bazer guzietakoak, herrialde guzietakoak alegia, eta pentsatzen jarrita, hilabetean behin bildu, elkartu, baina tarten ere dokumentatu, ongi esaten ari naiz. Bai, horrela da, naiz eta arraro izan, ez, gazten artean ezagit gazteak pentsaraztea edo larun bat goiza bat dedikatzea pentsatzeari, hori da datorkigunea. Badira 38 gazte, biltzen direla hilabetean behin, gaurkotasuneko gaiei buruz hausnartzeko. Orain arte egin diren saioak, hilabetean behin, behaz ja kurso erdia egina, zebat saio, 5, eta falta dira 3. 3 saio falta, guztia dira 10 saio, dedikatzen dizkiegu 5 saio gai bakoitzari. Orduan irailean hasi ginen, urtarrilera arte landu genuen lehenengo gaia, eta otsailetik ekainera arte bigarren gaia. Bilerak itinerante izatea, tokiz-toki, hori beste ezaugarria. Emaitzak, provisionalak baldin badira ere, ja aldizkari elektroniko batean ikusi litezke, baina nik, eta esan dugu, nun dagoena, noski, Eusko Ikaskuntza, gehi gazte, nola da, elbidea gutxi bera bera? Bai, eigazte.euskogidoikaskuntza.org/datorkigunea, eta hor gure webgunean badago lehenengo gaiaren memoria jaisteko banner bat edo. Bueno, memoria hortxe, guk nahiago dugu Amaiazuk guri hautik belarrira kontatzea, eta ez dakit igual bukaeratik hasita, egin dezakegu. Hau da, ze ondorio ateratzen ari zarete. Lehendabizikoa, igual izan liteke, badela, gaztea, pentsatzeko gogoa duena, edo bide horretan jarrita, eta ze ikusten ari da gazte hori bere buruaz, gazteriaz. Bai, nik esango nuke hori, zegoela, guk somatu genuela Eusko Ikaskuntzako gazteria departamentutik, zegoela gazterian behar bat, eta zein zen behar hori, beteta ez zegoen behar hori. Biltzea, pentsarazteko,
Eta guk sortu nahi genuela masa kritiko bat, ez lehenoitz egiten genuen zutabiok hori, gazteak haien kriterio propioa edukitzea beraien inguruko gaurkotasunari buruz. Eta hortik abiatu ginen, nahi horretatik, plataforma bat sortzea beraientzat, pentsarazteko, eta haien iritzia, guk pixkat bozera maile moduan egiteko, iritzi horren bozera maile. Eta ze gai izan dira, hor eztabaida gai izan direnak, eta urrenak gero ze konklusio provisional horietara zerbetara iristen ari den proposamen zehatzak iradokizunak egitera edo nola? Bai, lehenengo gaia izan zen parte hartzearen inguruan, orduan badaude, webgunean zintzilikatu dugun memoria horretan badaude proposamen zehatz batzuk, eta txosten horren helburua hori zen lehenengo diagnosi bat egitea, hau da, nola parte hartzen ari garen gazteok gizartean, eta parte hartzea bultzatzeko zer proposatzen dugun. Eta hori da txosten honek jasotzen duena. Amaia Nausia, Oskia Ugarte, Orreaga Ibarra, Castillo Suarez, Inma Herria eta Keiko Suzuki. Hemen aditu ditugu, bigarren aldiz emakume hauen abotsak. Urtean zehar geure kultur arloan aditu izan genituen lehendabizi. Kultur arloa oporretara doa, eskertzen dugu zuen arreta, Eusko ikaskuntzarekin batera kultur arloa itzuliko da berriro datorren udazkenean. Eusko ikaskuntza, jakitez.